Esklerosi anizkoitzaren gaixotasuna, gaixotasun degeneratiboa da eta autoimmunea. Gaitasuna sortzen du gaixo gehienak dira nerabeak, ez? Ez dakit, jende gaztea, ez? 18 urtetik 30 urtera arte gutxi gora bera, eta gehienak dira emakumeak. Guzti zeidezen eguna da, hori pasaden igandea izan zen Euskal Herriko hondartzetan, hori zen ofiziala, ez? Guzti zaitez kanpaina ofiziala. Eta guk egiten dugu, urtero egiten dugu, azte bat gerago, hori gehiago saltzeko hemen Laudion, ez? Hemen daukagu hori txeringito hau, materiala saltzen, daukagu kamisetak, daukagu pintxo solidarioak, txanoak, boligrafoak, detari, aputxo bat detari. Eta da, dirua ateratzeko, ikertzeko, ez? Ikerketak egiteko eta gaixoen bizitza hobetzeko. Aterako dugun dirua, Adenbi elkartera joango da. Han hori erabiliko dute esan dudanarako, ez? Ikerketak egiteko eta gaixoentzat materiala erosteko ere.